Koronavirusa. Etxean geratuko gara egun batzuetan. Telebista ikusiko dugu, irakurri, jolastu eta etxeko lanak egingo ditugu. Ez gara beldurtuko entzuten eta ikusten dugunagatik. Koronavirusa dugunean gaizorik gaude. Sukarra daukagu, estula daukagu, gaizki arnasten dugu. Zer egin behar dugu koronavirusa ez izateko? Desinfektatzailea erabili. Estula egiteko, ukondoan egin. Paperezko zapia erabili. Eskuak oso ondo garbitu. Igurtzi esku aurrak, igurtzi atzealdea, igurtzi atzen artean, igurtzi atzlodia, igurtzi azazkalak, eskuak lehortu, aurpegia ez ukitu, sudurra ez ukitu, begiak ez ukitu, ahoa ez ukitu. Ez eman musurik, ez eman besarkadarik. Etxean geratuko gara. Ez goaz igeritokira, ez goaz kafetegira, etxetik atera gaitezke, medikurenera joateko, farmaziara joateko, supermerkatura joateko, txakurra paseatzeko. Koronavirusa kalean dagoen gaixotasuna da. Gaixotasuna laster joango da. Eta gu, kalera, parkera, eskolara joango gara, baina orain etxean geratuko gara. Agur!